Kaixo, ongi etorria, esfera bat lortu dut Marusenko, hemen azaltzen den bezala, esfera interesgarria da, eta nik momentu honak pasa ditut hau osatzerakoan. Ditugu 5 maila, batetik 5era, hau denetan zailena da, eta Nafarroan egina da. Egia esan, kalitatea ona da, ez da pegatinakin eta egindako esfera bat. Eta ona askatuko dugu, eta ikusiko ezue nola mugitu daiteken, ze daude 2 motatako mugimenduak. Bada, hau dira poloak ditugu, hemen, zenbat polo ditugu 6, horran mugitu daitezkera ontara, bere koloreekin jarri arte, horran ditugu goian polo bat, beste bat behan, eta aurrean, bueltak eman da, beste 4 polo. Hau dira poloak. Hala deitzen diote bentsat. Eta gero bestetik ditugu izarrak. Hemen izar bat, eta bere izarrak ditu 3 triangelu. 1, 2 eta 3. Eta horrek osatzen du triangelu handi bat. Zenbat kolore ditu esfera honek? 8. Hemen ditu goian 4, eta buelta ematen badiot beste 4. Eta horren, mugimenduak esan dugu, batetik direla, buelta ematen badiot poloari, esan dugu, hartuta bueltak ematen dizkegu adibidez, hori mugimendu mota bat. Eta bestea da, meridianoa, buelta ematen diogunean, edo ekuatoriari. Ematen diogu buelta, ikusten bezala nola mugitzen dira. Ordan, 2 motatako mugimendu hauek, zer esaten digute, koloreak guna ditugun bezala jarrezakegula. Urdina gorriarekin, edo laranja, baita ere, laranja gorriarekin jarrezakegu, eta nahi dugun bezala. Orduan, hau nola osatu daiteke? Lehenengo zinbako genuke? Desegin. Esfera nahastu dut, eta orain, esfera osatzeko, behar bezala, zer egin behar dugu? Lehenengo pauso izango izateke, erabaki zein izango den ipar poloa. Kaso honetan izan daiteke, hau, hartuko dut pixka bat, hau ikusteko ez dugunean bat ere bere lekuan, nola egiten den, ezta? Ipar poloa, hau izango izateke, eta aurreko poloa orduan, hau da. Hemen ditugun triangeluak pasatuko ditugu ipar polora. Lehenengo hemen kokatu behar ditugu, eta hemendik gora eramango ditugu. Orduan, behar ditugu, hauetako bat, laranja, horia, gorria eta berdea, ez dugula bat ere. Goazen ikustea, aurrekoan badugun, hemen badugu bat. Orduan, hau, igoko dugu. Orduan, nola egiten da? Igoko dugu goruntz, eta ez dugu jarriko horian lekuan, baizik ondokoan beti. Ikusten bezala. Ondokoan jarri dute, eta orduan, jetxe egiten dut. Eta ja, bat badugu. Goazen, gorriaren bila, ze horia dugu. Orduan, gorria, hemen ez dugu, hemen badugu. Zer egiten da? Egiten dena da, mugitu ekuatorea, ekartzen dugu honea, gordetzen dugu goiko aldean, hor, eta eramaten dugu bere lekura, hau mugitu inzit. Ikuste duzuen bezala, ekarri dut, hemen gorde dut, eta orduan, orain egin behar dutena da, biak lotu. Horia eta gorria. Hori nola egiten da? Horia nun dago behan eskubian. Hau jarri behar dut behan ezkerrean. Bikotea osatzeko. Orduan, hori dudanez, zer egiten dut? Igotzen dut, biak onduan daude, sartzen dut, jazta, ikusten zuen bezala, ja, barakuitza berekoan dago, eta gesten dut. Horren ja, 2 baditut. Bueno, falta zait, edo laranja edo berdea sartzea orain. Horren, hemen ez dago, hemen laranja bat. Horren, zer egiten dugu? Gesten dugu, ekartzen dugu honean, eta horren, gorde egiten dugu, ikusten zuen bezala, eta lehengo lekura eramaten dugu. Lehengo lekura eramatea eta beharrezkoa da pauso honetan oraindik ez, baina da ikusteko teknika zein den, Hasiera batean ez genuke behar itzultzea, baina berrendu. Goaz ikustea nola egiten den. Orduan, hau jetxingo dugu, sartzeko. Jetxiko dugu iparra, eta sartzen dut laranja. Bere lekuan ez, ondokoan beti, eta igoiten dut. Orduan, ditugu, 2 ondo, bat gaiziko kokatuta eta fatezegu berdea. Orduan, berdean bila joan barko dugu, berdea, hemen dago berdea. Ekartzeut berdea, 2 buelta eman da, gordetzeut hemen,
eramaten dut bere lekura, bat, bi, eta orain, nola lortzen dut lauak izatea. Bueno, hau nun dago, behan ezkerreta. Nun egon behar du honek, behan eskubira. Behan baldin badu, hau ere behan. Eta gesteakoan, elkartu egiten dira, betu. Jetsi dut, elkartu dira biak, sartzen dut, betu, biak ja kokatuta daude. Eta igotzeakoan, lauak osatuta daude. Horan, polo hau ja osatu dut. Horan guazen beste baten bila. Adibidez, guazen pentsatzea, hau izango da horren ipar poloa. Horan, hau baldin ipar poloa, guk pentsatu zakegu, hau dela gure aurreko poloa. Horan, ipar poloan zer dugu, hau badugu, eta hau ere bai, bi kolore baditugu. Erabaki dezakegu bat, zen izan daiteke. Adibidez, guazen pentsatzea, hau badugula eta nahi dugu, ondo dago, ez dago bere lekuan, dago ondoko lekuan, behar den bezala, eta karri beharko nuke orduan, gorria. Guazen gorriaren bila. Gorria, hemen dago gorri bat. Orduan, jesten dugu, ekartzen dugu, gordetzen dugu, eta itzultzen dugu. Zezpadugu itzultzen, guk lehen egindako poloa ondatuko genuke. Poloa, ikusezu bezala hor dago, ezaztu. Guk egindakoa leheno. Orduan, hau izan da, orduan, zer egin behar dugu? Bekarri behar dugu, aurreko polotik ipar polora. Nun dago, goian, eskubian. Nun jarri behar dugu, goian, ezkerrean. Orduan jarriko dugu, goian, ezkerrean. Jesten dugu elkartzeko biak, eta orain, bai, jain dugu, lortu dugu, igoiten dugu. Ikustezuen bezala ja, gure ipar polo berrian, baditugu bi. Hau bere lekuan dago, bai, ez du egon behar du ondokoan, orduan guazen hori konpontzea lehenengo. Orduan, nori nola egiten da? Jesten dugu, mugitzen dugu, ez? Ja, beti gorera ematen dugu, eta goian dago. Bere lekuan, ez dago bere lekuan, dago bestean, oso ondo. Orduan, zen fatazegu berdea. Bueno, hau nun dago, goian, ezkerrean. Berdean nun egon behar du, goian, eskubian, jarkut eskubian. Orduan, jetxingo dut. Jesten dut, eta mugitzerakoan, lortu dut. Igotzen dut, eta ja, lauak daude. Ikusten duzuen bezala, beti prozedura berdina da. Orduan, ja, bi lortu ditut, bi hauek. Guazten beste baten gana, adibez, honek gana. Hau izango da gure aurreko poloa, iparrean. Zenbat kolore ditugu? Bi baditugu bentsat, horia eta grisa. Guazen egite, orduan. Zeinekin hasi gaitezke, bitako bat behar dugu. Orduan, guazen erapentsatzea horia nahi dutela jartzemen, horia. Orduan, horia, hau da guretzako importantea, hau ez, zebere kolorien dago, hau da, Orduan, horia zerekin dago? Txuriarekin, badugu txuria. Orduan, horia nun dago? Behan, eskubian. Txuriak egon behar du? Behan, ezkerrean, ondo dago. Orduan, jesten badut, iparpolokoa jesten badut, eta sartzen baditut, okertzen baditut, ja lortu ditut biak lotzea. Ikusten duzuen bezala. Orduan, bi baditut. Geo, hemen, beste biak lortzeko, hau bere lekuan dago, ez du egon behar bere lekuan. Orduan, jesten dut, dena bezala, ikusten, jetxi dut, mugitzen dut, ez egoteko bere lekuan, eta igotzen dut. Orduan, badut, bi ondo, bat bere lekuan ez dagoena, eta behar dut gorria. Orduan goazen gorria ikustean nun dagoen, gorria nun baita egongo da, gorria hemen dago. Ben hau, leheno egin duguna da, hau ez du ikutu behar. Beste gorri bat behar dugu, hemen behan dago gorria. Bueno, orduan, hor dago, azpian dago, Eta guk honeak karri behar dugu. Zer egingo dugu? Egingo duguna da, erantara. Igoko dut, meridianoa, igo dut. Nola igo duten, gordeko dut beste aldean. Gorde du beste aldean, eta lehenko lekura ematen dut, lehen behilen, beste horko poloak eta puskatu egiten ditut. Orduan, gorria hemen dut. Guazen orduan, ipar poloan, esan dugu, dugula grisa goian ezkerrean. Behar dugu, orduan, goian eskubian egotea gorriak.
baita ere goian egon behar duelako. Hor da, goian eskubian. Orduan zer egiten dugu? Jesten dugu. Eta jesteakoan, mugitzen bain badut, lortu ditut biak lotzea. Igotzen bain badut, ja badut beste bat. Orduan, oraingoz, goaz, hau osatuta, eta ikusten zuen, ja hasi zaizkigula atatzen triangelu eder hauek. Bat dugu. Orduan, ja hiru baitut, goazen beste baten bila. Adibidez, hau indezakegu, eta gero hau ingo dugu. Hau egiteko, txuria berelekuan ez dugu behar, mugituko dugu. Goiko txuria, da guretzako. Horiarekin behar du. Goian dago ezkerrean. Nun egon behar du horiak, berekin bikoteiteko, eskubian goian. Guazen jartzea eskubian goian. Hau da, eskubian goian. Orduan, nik hau igotzen badut, behar delen, ze gertatzen da, mugitzen badut, ja bakoitza berelekuan dagoela. Bueltatzea lehen bailen, beste hemen arazok egon daitezke. Bueno, ja badugu. Eta hemen, bi laranja ditugu, guretzako importanteena zein da, hau, behilekoan dagona ez baizik, hau, behan eskubian, eta behar dugu arroxa. Hemen dugu, gure aurreko poloan. Behan eskubian baldin badago, arroxakon behar du, behan ezkerrean. Guazen jartzea, behan ezkerrean. Gugitut, behan ezkerrean dago. Orduan zer egiten dut, joango naiz bere bila. Jeisten dut, eta sartzen badut, ja biak lotuta daude. Igo ingo dut. Oain, beste bat badugu. Orduan ditugu hemen. 1, 2, 3, 4 osatuta. Bi falta zaizkigu, hau eta hau. Orduan, argi dago, hemen ez badago, hemen dagola, derrigorrez. Orduan, hemen zen baditugu. Baditugu, bi hauek jarrita, baina guri komeni zaizkiguna dira horrela egotea. Orduan, goazen pentsatzea. Laranja, adibidez, arroxa laranjakin egingo dugu. Orduan, guretzako da importantea. Arroxa behelekoan ez dagoena. Hau da, Orduan, ekarriko dugu, arroxa nora gora eskubira bikote egiteko. Orduan, jarri behar dugu, aurrez aurrekoa, goian eskubian hementxe. Orduan, zer egingo dugu? Egingo duguna izango da, igo, elkartu, eta ja baditu, eta bueltatu noski, lehen bailen. Orduan, ja bi baditut. Oan, falta zait, beste biak. Zein da guretzako importantea? Hau edo hau? Dudai gabe, hau. Ze urdinak ez dugon behar, bere lekuan. Hau da guretzako importantea. Hau, jetxingo da. Orduan, dago, goian, eskubian. Eta zein da bere bikotea? Berdea. Orduan, berdeak egon behar du. Goian, ezkerrean. Guazen jartzea goian, ezkerrean. Goian, ezkerrean jarri dut. Eta baren, joan behar dut bere bila, noski. Joatea ez bere bila. Mugitzen dut. Eta igotzerakoan, ja, osatu dut. Orduan ditut. Goiko poloa lortuta, eta alboko polo guztiak ere lortuta. Eta bekoa, ikusten dezuen bezala, ez dago osatuta. Orduan hemen, 3 aukera daude. Gerta daiteke, egitea talako batean, dena ondo atazait. Orduan hori da aukera bat. Beste aukera bat da, 2 egotea ondo eta beste 2 trukatuta. Hoi izango zateke 2. aukera. Eta 3. aukera, denetan aukera hau da, diagonalean egotea. Gaizki. Azkeneko prozedura izango litzateke 2 aldiz egitea hau, ezta? Eta olako bat, esan dut. Honek esan nahi du, aurrekoa poloa erlojuaren kontra, minusak eta plusak alde. Oda, meridianoa positiboa, iparra erlojua bezala, meridianoa beraka, iparra erlojua bezala, meridianoa positiboa eta bat. Orduan, ingo dugu 2 aldiz hau, ezta? Eta gero, pausonekin lortuko genuke izatea. Hemen, baldin baditugu, ikusten zuen bezala, diagonalean, ezta? Biak diagonalean direnez, bihurtuko genuke, bat bestean ondoan jartzea. Hau da, egotea txuria grisarekin edo arroxa urdinarekin. Eta hori dugunean berriro egin beharko nuke prozedura hau. Orduan, hau da, egoerarik okerrena. Diagonalean daudelako. Orduan, goazen egitea. Hasiko geha orduan, hau da, guretzako
gaizki dagona, aurreko poloa. Orduan hor jartzen duen bezala hasiko gera, Ezkerrera, igo, ipar poloa eskubira, jetxi, oan hau, eskubira, igo, jarretuko du hemen, ipar poloa horrea, jetxi, ipar poloa bestaldea, igo, ipar poloa horrea, jetxi, eta esan dugu bi aldiz egin behar dugula, orduan berriro hasi behar dugu, Aurrekoa, aurreko poloa, zentzu hontan, igo, ipar poloa zentzu hortan, jetxi, ipar poloa zentzu hortan, igo, jarretuko dugu, ipar poloa zentzu hortan, jetxi, ipar poloa zentzu hortan, igo, ipar poloa zentzu hortan, jetxi, eta orduan, azkeneko pausua da, erlojuan kontra. Ze lortu dugu? Kasu hontan lortu duguna izan da, bi bat bestean ondoan egotea. Adibidez, erauntara. Lortu dugu. Orduan, ondo dagoena, jarri behar dugu gure ezkerretara. Orduan, egiten dugunean berriro prozedura hau, atako zaizkizugu lauak behar den lekuan. Orduan, has gaitezen berriro. Guretzako da, aurreko poloa eta hau ipar poloa. Orduan hasiko gea. Hemen azaltzen den bezala, aurrea, erlojuan kontra, igo, zentzu hortan iparra, jetxi, iparra, igo, jarretuko dugu, iparra beste zentzu hortan, jetxi, iparra, ara, igo, iparra zentzu hortan, jetxi, esan dugu bi aldiz egin behar dugula, orduan berriro hasi behar dugu. Aurrekoa negatiboa, meridianoa positiboa, iparra positiboa, meridianoa negatiboa, iparra positiboa, meridianoa positiboa, azkenekoa, Iparra negatiboa, meridianoa negatiboa, iparra positiboa, meridianoa positiboa, iparra positiboa, meridianoa negatiboa, eta bain, ondo dugu. Ikusten duzuen bezala, bueltak emate dugu, eta lortu dugu esfera behar den bezala jartzea. Bakoitza bere kolorekin eta horrela. Bueno, pentsatzen dut, egindako esfortzu honekin, zuek ere lortu ahal izango dezutela, eta ikusten duzuen bezala oso polita da. Hala eta guztiz ere, irutzen bat zaizue, zerbait sinpleago egitea, hemen daude beste aukerak, Maila bajoagoak esan nahi du, erresagoa dela egiten, eta noski, maila altuagoa, pixka bat zailagoa. Beste bat arte, ondo izan, agur.